Lero sakean orentzatote. Altunarentzat, ala Lasorentzat. Laster jakingo dugu ba. Eta elkarrizketatan bidikotek askotan aipatu du, hasierari garrantzia ematen dietela. Ongi hasi nahi dutela. Nik uste irabazi baino gehiago, azkenan hasiera txar batek eramaten zaituela, partidua galtzera edo bueno, gauza asko zestuago jartzea edo aldapa handiago izatea. Eta hoi ez duela nahi. Ez bikote batek ez beste. Bueno, sakeak gorri. Altuna hirugarrenarentzat. Materialari dagokionez, inork ez zuen esan pilota txarrak direnik, Lasok eta Imatzek bizixeagoak ere hartuko zituzketela aipatu zuten. Dena den argi utzi beharrekoa da, intendenteek eta enpresa bakoitzeko intendenteek eta Martin Alustiza hautatzaileak lanak aspalditxo eginak dituztela, duela hilabete inguru. Azken ligaskari, finalerdietako ligaskari ekin aurretik, eta finalera ze bikote iritsiko ziren, jakin aurretik. Bueno, jakina zen, bikote bakarraren aukera zeukala ordurako Paikok, eta bikote hori Laso eta Imatz zela bazekiten, baina hortik aurrerako guztiak airean zeuden, eta hori esan zuten gero, jakina, hilabetean asko alda daitezke, edo pixka bat behintzat alda daitezke pilotak, naiz eta temperatura eta ezetasun baldintza jakin batzuetan gorde. Bai, zaintzen dituzte, pilotak, partidu bitarte. Sakea Altunarentzat, arratsaldeko 6:04 minutu, hasi da finala Jaun Andreok. Sake gurutzatua, eramatekoa zuen Ander Imatzek. Horrelakoei ezker oso honeko atzelariek askotan ezkerrez entzioi diete postura naturalagoa delako ezkerrez, gerriekin eta naturalago eusten zaio ala eta guztiz. Gaurko atzelariak biak normalean horrelakoetan eskuinez jarri aldi. Eta txikitako itxure due gaina eta ja oso jarrik daude, hola jotzea pilota. Alare garbi atera zaio, Ander Imatzeri. Bai, ez da erori egin zaio. Bai, egin zaio, bai. Hankak ez dik ongi jarri nire ustez. Auterdian jagia, hau laburrago, eraman Anderrek. Keinu, atzera marrika, beharra, pilotaka. Oso ona. Jaso. Altuna botez. Ongi. Pilote hon bat, ederki etorriko litzaiek iriantzelari gazteak. Bueno, gazteak ez berriakoak dira. Baina finaletan eta, baina veteranoena lehen esan dugu, Ander Imatz bera, 27 urterekin. Atzera Marti Jasongi hasi da, astintzen. Altuna, moztu. Jaso Lasok. Txokora. Erdi zango trabatuta ibili da, baina Jaso. Ongi Imatz. Otxamar geratu zaio hori. Astindu Anderrek. Zortzi terditik, eutxi eta kendu Martija. Aurrelariri asko kentzen bi atzelarik, Ontsi sartuko da. Bien tartera, eskatu eta atzeratu Oiartzuarrak. Laso, urrundik sartu da, zaila da handik eragitea. Ezker sotamanoa atzera Altunak, ongi Ander. Beno, bigarren tanto hau, piloteatua. 35 pilotaka da. Ona pilotaka da hau. Ezkerrez. Jaso Etxeberriko atzelariak. Laso botez jarri da, astindu, urrutira, errebote ingurutik, eraman Julenek. Errebotean sartu nahi zuen, Sotamanoz jarri da eta eraman Julenek. Kontrakantzatik, Laso, baina frontiseko alboko txapara joan zaio. Bi eta huts, gorri eta
Urdinek galdutakoak pilotak ere. Bai, baina urdine behar du hori, Laso gauz asko ditu honak, baina hemen honek zuloa haundik irikitzen dituna eta min asko iten duen eskuin horrekin da. Gaina jokine berak ere esan zuen, Eibarri irabazi zien baten, gure helburuetako bat, irabazi ondoren, esan zuen, gure helburuetako bat, Laso eskuinez alik eta gutxien sartzea zen, eta lortu du. Eta hortan saiatuko die, Altuna eta Martija. Kolpe luzea baito, era asko ematen baitio, Laso. Sakeak bi, erreferak esperantza. Lauterdian pumpa, oraingoa, erdi-erdikoa, arroa. Beste biekiko oso desberdina. Ezker zehar luze-luzea, ederra. Oso ongi Unai. Justu hotxaba da, baina garbi izan da barruan. Altuna! Atzera. Lauta laurdenetik sartu da, Bizkarretarra. Altuna bila. Ongi bihurritua, jaso Unai, sotamanoa. Olea zetaman. Eraman eta eman egin dio gainera takatekoa. Laso, ematera joan da. Martija. Seitik Imaz. Seiterditik Martija, ongi. Antzekotasun ondiak dituzte bi atzelariek. Eskuin behar bada nerviokoa gehiago du Imazek. Orain, begira non jarri duen pilota. Eskuinekin, Bai. Martijak palankaren araberakoa gehiago, Imatzek berriz nervioaren araberakoa. Desberdinak dira horretan, baina gainerantzean antzekotasun ondiak dituzte, biak ere ezkerrez mugatuagoak, baina ikasten ari dira horretan ere, aireko jokuan ere ez dira espezialistak, baina txukun moldatzera iritsi dira, eta sendotasuna ematen du. Hori da, sendotasun ematen du. Eta horrek ere, sendotasun horrek ere, aurrelariri konfiantza ematen dio. Eta zuk aipatu duzona, betetzen duen papera nik uste oso antzekoa dela. Gero bakoitzek bere ezaguarrek ditu eta bere jotzeko modu edo. Nik nintzen zait Imazek besoz jotzen dula pilotan bilo songi joaten die biek, baina egia da Martiko pilota berago hartzen do, gerrikin eta hankakin igual lan gehiago egiten do, Imazek aldiz besoz igual gehiago jotzen do. Baina antzekotasun handik ditu, bai. Lasoren eskuinkada hori ikaina izan da, oso ongi atzeratu du eta gainera ezker orman sartu. Bat eta bi! Lasoren lehen da biziko sakea izango da ondorengo hau. Orain arteko irukintzeak bat zenbakidun pilotarekin jokatu dituzte. 72 pilotakadaren ondoren, lau zenbakia kantxara. Ez dio, bote ongi... Ez dio botea ongi eragin, ez? Laso urrundik eta urrunera. Ongi bildua. Imaz, zazpitik. Luze Altunak. Olea. Otamano bizi-bizia. Altunak lagundu dio atzelariari eta nola lagundu. Nola lagundu. Hau asko zobea du. Eta jarrita dago. Sokora Laso. Berriz ere bai. Altuna indarrean. Berriz ere oinetara jokatu. Ongi Unai. Pilota bizigoa da, Bai, hau bizixiagoa da aurrekoa baino, bai. Ez da bizi, ez da gutxioik, baina aurrekoa baino gehi ibiltzen da. Gantxoa ona. Sotamano orain, Sotamano zeutsi dio Julenek ere. Beste gantxo bat, erraz iritsi da.
Eta hor arrisku ikaragarria dauka Altuna kontraerasoan, baina jokaldi hori txapara joan zaio. Pina. Eunda zazpi pilotaka da. Azken tantoan 35. Erraz iritsi da Altuna eta kontraerasorako baliatzeko modukoa ikusi duenean efektua eman eta biurri sokoan Ñako egin du, baina txintxera alde egin dio pilota. Pina berdin, sakea Lasok. Laso asko sartu da, jokun, tanto hontan. Hoi ona da, bikote urdinentzako. Eta asko sartu beharra dauka. Bai, bere jokatzeko modu da, gaina lehen irujo aipatu du eta arek ere hoixezun eta unaiek ere antzekotasun hoi bado. Behar duela jokun sartzea eta bere jokun sartzen denen nabaritzen da. Pilote hon. Unairen sakea. Orain bote asko zobeto eragin dio. Altunak bolea zeraman eta ezker horma jozairea kendu, atzera imatzen. Ona. Zemango dio bai eskuinez hartzeko. Gantxoa bikaina! Lehen da biziko aldiz, aurretik da baikoko bikotea. Oso erra errematea hau, Zabaleko arrastoa nola neurtu duen. Etzen tarte handirik, pilotaren eta txaparen. Hemen ikusiko dugu berriz. Goien ere ez du hartu, eta Gantxoa parta. Oso ona. Bueno, eta atzen hasieran, lehenizko bitantotan martika ematen hasitzaio, bizkarra erakusten, imaz ere bino guainez, atzen indarra berdin judie. Horre Soriakoa, ez? Lasoren sakea. Eta Lasok sakeak luze atera nahi ditu. Orain artekoak ala atera ditu bederen. Altunak lehen biak gurutzatuak, hirugarrena Arro eta luze. Ongi imaz. Laso, Gantxoa, hori ez du hainbeste gurutzatu. Indarrean Altuna. Atzera. Eskuinez, imaz. Otamanoa Jokinek. Gantxona. Eraman nahi. Ikain Martija. Bederatzitik Oiartzuarra. Aze, Gantxoa eraman nahi. Atzera orain besagain, eutxi boleaz. Imaze bi bolea eta bitan eman, Jaso. Sokora Altunak, eraman hori ere. Gantxoa, hori ere, ez hori ez. Gorantzako bidea eman dio, baina ez txapa gainerakoa. Iruna eta zer nolako defensa erakutsi duen tanto honetan, Unai asko behartu du, asko. Txokoan zein zabalean oso mutiko bizia eta zolia da, defensa hundikoa. Eta zenbat gauza on egin behar izan dituen amezketarrak tanto egiteko. Ze defentsa erakutsi duen eta nola muitu du pilota Jokin Altunak, Anguloak eta ze ongi hartu dituen, txokora, zabalera. Motxo hortan batiste da. Baita azkarra altxature. Hemen ere handerre bolea zera manduna, hemen eman indio Jokinek, Oso gaiztorei harri, bino, ez dio eskure utzi. Nima zelen aipatzen zinuna, aidez ere, hobetu indue atzelario.
Eta aurretik espero ginuna, hemen hasi besteik ez da, bino ez da favorito garbirik ikusten, jokun ere ez da ikusten ola inor garbi haintzen nahi denik. Baina partida hasiera gogorra. Bai. 150 pilotaka da, jada. Altuna pilotaren azpian sartzeko hor asko makurtu beharrean izan da. Atze xamarrean geratu da. Gauza onerako. Oso behian hartu du, Oso behan hartu du, bai. Eta horrek eraman du pilota bere gorputza inbeste bihurritu, makurtu behar izatera, hortxe uzue. Eta Jokinek egindako bat du, galduak 2. Lasok berriz eginak 2, galdua bat. Martijak eginik ez, galdurik ere ez. Imatzek eginik ez, galdutako bat. Partidako lehendabiziko tantoan. Post zenbakidun pilota atera dute orain. Lasok eta Imatzek, berria. Altunak ezkerra irez. Erantzun eta pasa, seiter dira. Orain sotamano ederra, Laso! Martijak eskatu eta kontragantxatik, bildu, ezker ormarantz ederki. Altuna indarrean. Bien tartera. Jaso Anderrek. Zuarrotu. Hone bai, Zuarrotu eta nola bukatu duen Bizkarretarrak. Altunak berak eman dio aukera bai. Ez Zuarrotu eta salduta geratu da, baina hala eta guztiz zer nolako gatza eman dion ezkerra ire horri. 5 eta 3. Aukerak utzi dio preso gelditu da gaina txokoan. Ja, bai ongi bukatu ere, Gero, zenbat tantoren aldea beharko lukete ba Urdinek. Dirua ere urdintzeko. Apustuak, parioak gorri bai, baina errespetu ondiarekin, eta... Ez da asko beharko, diru aldatzeko. Lasoren sakea. Hau oso desberdina. Azpi-azpitik eta gurutzatua. Atzera Imatze. Launtzea, hor. Eskatu eta atzeratu Julenek, erdi-erdira. Ongi Ander. Laso, keinu, motz xamar geratu zaio aukeran. Baina ekarri zituen aurrea, Laso. Die. Aurrea. Bederatzitik ezker ormaioz kendu dio airea Lasori. Martijak atzera Imatze. Lehenbiziko pilota Anderrek galdu du, baina orain oso jokatzen ari da. Altuna sotamano. Orain ere Jokinek berak eman dio sartzeko aukera Lasori, gero etzen galtzeko anoski. Eta 6 eta 3 nik uste dagoeneko hasiak izango direla urdin kantatzen. Ea entzuteri daukagun. Urruti xamar dauzkagu artekariak eta hemen dagoen Saribariarekin ez da erraza. Haien oiuak entzutea. Eta Jokin Altunak aurreko tantoan berak eman dio aukera eskuinekin ez dulako gozatu, Lasori eta oainkon ez gozatu eta galdu indo gainera. Hori da, bai. Eta 3 galdutako baditu Jokinek. Bai. 180 urdin une honetan dirua. Dagoeneko urdinen alde apustuak hobeto jokatzen ari dira.
Laso, arro. Altunak erantzun dio. Ima, Zabaleko arrastoaren gainetik. Ongi bildua. Eraman orde Anderrek. Moztu. Atzera Martijak, ezkerro Ormarantz, gaizto. Eraman, Imatze. Bien tartera berriz ere hor da Oiartzuarra oso ongi. 80, 3. Atzelariak elkarra utzi nahirik. Austekoak baino gehiago dira, eustekoak. Baina ere eskuinekin, Baina ere eskuinekin. Eta Martijak eramateko pilota, ez du eraman, eta Jokin Altunak goazen atxeden setera esan dio Juleni. Ez da partida beraien nahi bezala hasi, 2 eta utzi irabazten hasi dira. Baina Lasok eta Imatzek aldutako pilota banari esker. Eta gero Pina 3 eta 2 urdin, 3 berdintzea lortu dute, Altunaren tanto bakarrarekin. Baina hobeto jokatzen ari dira, sendoago jokatzen ari dira bereziki. Eta orain Martijak galdu du pilota garbia, baina txapelduna bera ez aldabil haulen. Nik uste denen maila kontutan hartuta eta espero zena esperota, hasiera hontan Jokinei ez dela gehien kostatzen bai. Ohituta ez gauden pilota bat edo beste galdu ditu, eta Unai Laso berarire aukerak eman dazio. Oain kontan ere berak eman dio aukera, Aurreko partiutan ez bezala saiatzen nahi da ezkerrakin luze jotzen, baina miniteko Lasori uineko dio hanketa, baina ez da hil hortzen, eta alderantziz Unai Laso bere eskuinea ateatzen do, eta asko luzatzen nahi da eskuinekin. Oain kontan, eman indio Zabaletik eta arrimatu eta Martijak ez du eramatik izan du. Sakea motzean gurutzatua. Jaso Martijak oso aurrean du. Erki atzeratu berriz ere. Ezkerrez, Jaso oso ongi eta kendu gainera Julenek. Astindu Imatzek. 8 terditik Martija. Altuna. Ongi. Oso ongi. Zabalean izan du pilota eta nola bildu duen. Ezker Orman hiltzera. 4 eta 7. Altunak egin duen bigarrena. Azken tantoak 5 zenbakidun pilotarekin jokatu dituzte. Urdinek atera duten azkenarekin. Eta orain gorriak ze pilota atera erabakitzen. Hau izan dudan nik uste Unai Lasok lehenengoa saiatzen dena gantxoz luze jotzen, Zabalera. Hor askotan bilatzen du aurrelari aurkariek tokitik ateratzeko, ez? Eta Altuna askotan saiatu da, baina arrazoi txarra etorri zaio. Bestalde, Unai Lasok eskuinekin eman diolako, eta guain Unai Lasoi berdine gertatu zaio Jokin Altunakin. Eta iruditzen zaitu askotan bilatzen dena, baina pilotak buelo handigo hartzen du, bizigoa denen, baina gaurkoak ez baitie pilota bizi. Azkenen ongi iristeko denboa ematen dira eta miniteko denboa. Gorriek urdinen pilotetako bat atera dute kantxara. 6 zenbakiduna. Erabili gabea oraindik. Ongi Laso gaizto zijoan atzelariarentzat, baina bebeetik nola erantzun dion. Atzera Jokine. Ez da sartu. Eramateko pilota zen. Ezker Ormak eragozpenen bat sortu dio, baina horrelakoetan bi atzelariak ere oso ongi moldatu hori dira. Garbi xamarra galdu du oraingoan. Anderrek. Berriz ikusiko dugu. Hemen keinu amezketarrak, atzera Martijak, Ezker Orman ongi irten zaio.
Hor eskuinez nahiago izaten dute biek ere. Anderrek aldu duen bigarren pilota. Bost eta zazpi. Sotamanoz. Laso. Sokora. Ez du arazorik izan. Imatz, seiter ditik. Barruan da. Bai, larri. Atxeden setetik. Bildu. Etxeberritarra. Haze zartada Laso. Era Maidulene botez jarri da. Bizkarretarra eta ongi atzeratu. Xamarrean hartu du. Sokora altunak. Eman dio galanta. Esagain. Eraman Anderrek. Keinu. Atzera Martijak. Ona pilotaka da. Gantxoa ederra. Eraman Lasok. Sokoan deja da. Eta bigarrenean eraman du Oiartzubarra. Hau bai, hau ederra izan da. Eta ez erraza, Zabalera jo duen ura etzen erraza. Baina oso ongi neurtu ditu arrastoak. Oso biurri eta motzean egindakoa izan da. Eta gero, etzen urrun Ander, baina hemen txeguzu, hor asko behartu du. Eta gero atzerak azetorren. Bizkarretak erendia ingo aurrelaria, sokoa zaintzera. Ander Imatz joan da. Txapapeko kameraren irudia. Begira. Lehen da biziko urratxa Zabalera egindu Anderrek ere. Eta Jaso egindu baina bigarren pumpan. Eta gero hor Jokinek, hor motxen hartzeko aukera baldin badauke, nahiko hurbil hartzen baldin bado, hor motxen garagarri ongi bihurritzen da. Jose Mari Olasagasti handia ere hemen da. Beste askotan bezala. Sakeak 6, erreferak 7, 250 pilotaka da, jada. Motzean gurutzatua. Eraman Anderrek. Gantzun hona. Eiter dira, bai. Sotamanoz Laso, oraingoan gozatu gabe. Arrotu gabe. Ezkerrez. Ongi Jaso du. Laso, noraino. Urrutira. Goiak libratu ditu, ozta. Herriz ere oso atzera, erra. Pena gozatzeitxo. Eraman Martijak. Herriz ere oso aurrean du. Eskura eman dio Martijari. Sokora. Horre sartu eginda. Eraman amezketarra girriste egin du gero. Berriz ere estindu. Errebote ingurutik. Jaso Etxeberritarrak. Gantxoa Zabalera joan da zuzenean. Ze tantoa. Hori eraman. Atzera Kusgarria. Pilotak eraman dituen Altuna. Eta Laso beraren nola muitzen nahi den pilota. Altunak eraman duen bigarren ura bereziki ikaragarri zaila zen. Oso zaila zen. Habida, eutxi dioa tantoa. Berak dominatzen. Otabano amezketarrak. Urrundik orain. Atzeraka etorri eta ezkerrez eutxi. Laso bolea biurri. Jaso. Tanto gorra, Horra, bai. Imatz, zazpitik. Ongi Imatz. Ongi Martija ere. Urrundik Altuna. Pasa Laso.
gainera etorri zaio, baina ongi moldatu. Urrutitik. Bai, kontuz hor. 3 pilotaka da. Jaso Imatze. Jokoan pausatu, iritsi eta kontraerasoko jokaldia. Bolea gaiztoa, eraman. Atzera, eman dio galanta. Eta Martijak Jaso. Haze tantoa jokatzen ari diren. Ikusgarri, jaiota daude pilotarik, Hori ere gainean, alda, bai. Zabalean deja da, ikusi egin du bai altunak. Martija lertu edau, Arritzeko alda. Ez arritzekoa. 75 pilotaka da, tantonetan eta azkenean Laso bera galdu du. Ados jaun Andre Hogado. Orain arteko tantori piloteatuena. Eta gogorrena, piloteatuena eta gogorrena ez dira beti gauza bera izaten, baina oraingoan bai. Piloteatua eta asko ibili beharrekoa izan dute eta etenaldia urdunek eskatu dute azkenean. Hemen inork ez zuen soberaginik tanto horren bukaeran. Zazpina, 616 pilotaka da, oraindik ordu erdira iritsi gabe, iragarkietaragoaz. Hogeita 11 minutu oraintxe eta zer nolako tantoa jokatu duten. Zenbat pilota zail eraman dituzten. Nola eutsi dioten. Eta azkenean Lasok berak galdutakoa. Aurrelariek 3 egindako dituzte. Altunak galduak ere 3. Lasok galdu duen 2. izan da hori. Gurutzatu esakea, Lasok ezkerrez erantzun, ongi moztua, Jaso, keinua ona, atzera Martijak. Julen, zazpitik. Ongi Ander. Eta altunak bizi jodu, baina orain ere egoera zail txamarrean jarri du bere burua. Barruan geratu baita. Joseba Ezkurdia, arratsaldeon. Bai, berdin. Bueno, ze hausnarketa, orain arte ikusitako ari buruz? Bueno, partidu gorra, ez? Hasierako tanto zitutu ikusi, baina ikusten ditutenanik mintzat ikeragarri gorrak, gorrik asko defenditzen, partiduri eusten, eta, bueno, partidu politia ikusteko. Eta falta zaionari zeitxura? Bueno, hola saitzen badu partidu gorra, eta luzea, esperoa, ez? Hemen frontoi honetan pelotak gelditu jendia, gaztatu jendia, bota hartzeu, tanto bukotzeko zailagoa da. Baina, bueno, a ber, garintza partidu nahi jendun, da ikusteko politia jendun. Eskerrik asko. Julen Martijarekin hemen irabazi zuen Joseba Ezkurdiak.
Iñaka irabazi duen azken txapela. Olaitzola eta Urrutiko Etxearen aurka jokatu zuten finala. Final gogorra izan zen, baina azkenean xeatu egin zituzten. Mendean hartu zituzten erabat. Larri eraman du Anderrek, atzera Altunak. Eta gaur ere, auspoak, arnasa luzeagoa izateak, garrantzi handia izan dezake. Pilotak ez dira inola ere biziak, jokatzekoak dira, onak dira, baina jokatzekoak, eta gero pilotalekuaren ezaugarriak kontutan hartuta, eta oso piloteatua ere badoa, eta nik uste asko luza daitekeen hau. Bila doa. Zuzenean Zabalera etorri da Altuna, eraman. Ezkerra irea, askorik gozatu gabea, Ormabikoa, iritsi eta pasa. No, pasa ez, sartu egin da Jokin. Haze, goleak adaio du Jokinek. Laso, txokora oraingoan, hasi beharra dauka, eta hortxe lortu du tantoa gainera. Altuna askotan joaten da zuzenean Zabalera. Garrantzitsua da erremateak nahastea. Altuna beti leku batean zain egon ez dakion. Zortzina. Baita lehen hartatu duzu ausko luzea eta hala ematen du, Gandiken asko falta da, pilotaren artegiri behizu ezkeo, ja nekean abaritzen hasi zaie, eta esango nuke bereziki atzelari ere bai, baina bi aurrelari di, halako intentsitaten jokatzen du ere bai. Pilotakari gehien Martijak jo du orain arte, 100. Imatzek 94, Lasok 90, Altunak 95. Zortzina, Lasok 4 egindako ditu, 4tik 3 airez. Gorrik atatzen zen pilotari ere, nahi dituz Laso dutzu noskun ongi sartzen, eta tanto indun ere olako keinu bat indo. Egin biztatik endukot pilota hau bezala edo esan ez bezala edo, eta guain beraien ateako du urdinek. Luze. Ostetik, Imaz. Ona. Aztertutako pilota, jaso nolabait, atzera. Ongi eutsi dio, Etxeberrika. Ezkerra irea bizi. Atzera Julenek. Ederatzitik Imaz. Erori eginda. Ongi. Imazen sakea. Pilotaka da. Ezkerrez jo beharra izango zuela. Ohartu denean, aurrelariak lagundu dio. Hor ere bai. Atzen gelditu ezen Imaz, keinu horrekin. Gantxo zoragarria Altunarena, oso ongi joan da bila. Eta hortxe duzue Altunaren aita. Eta beste bitxikeria bat. Lasoren gurasoak eta Martijarenak elkarren ondoan. Bai, ez dakite, ala idutu zeilen, no? Baina guain helenak inondu naiz, eta ez ote dauden, esan di, baina oso launek dira bai behintzat. Ez dira oso aparte izanen, oso lagunak dira, eta gainera... Ondoan ez daude, hori ziur. Gertu ez dakite egongo diren, baina ondoan ez. Nola nahi ere, bueno,
oso adiskideak Bueno, dira. txikitatik oso lagunak dira. Uarteko klubean aritutakoak biak elkarrekin eta elkarren kontra umetatik ari izanak eta elkar asko estimatzen dutenak eta beraiek ez ezik baita gurasoek ere. Pentsatu non dauden bie. Urdinik ez du lortu tanto takadatxo ikiteik, bere pilotakin. Eta orain berria atera dute. Ez berria ere ez, baina kantu bakar batean erabilitakoa bizen bakiduna atera dute. Altunak eta Martijak eta hori ezin izan du jaso jartzuarrak. 10 eta 8. Nola aldatzen dien partiduk, Zazpi Eta eta 7 eta bateko partziala orain. Altunak eta Martijak. Urdine finigo daude, hobekio momentu hoben daudela ematzen do da, eta bida nola aldatu den guain partidu. Guain alderantziz, gorrik ematzen do ideia garbigokin daudela, lasaiago, hobekiago jarri kantxan. Altunaren kamiseta atzeko zaurrera jarrita. Ikusten duen, kantxatik. 400 pilotaka da. Atzera imatzek. Altuna sartu da. Oso atzera. Laso. Kantxo onna. Eraman Altunak. Keinu txarra. Bai. Eta hemen dator Altuna. Altunak berak eraman. Kantxoa horra ere iritsi. Ordu aukera gainera. Eta galdu egin du. Pilota agitzaiak jaso eta gero. Aurkaria ia zepoan harrapatuta zeuzkala. Kontra erasoko jokaldian. Txapa jo du Amezketarrak. Eta kontra erasoan txapara joan dako bigarren du. Bai, alaxe do, bai. Baina hau bereziki oso garbia. Hemen handerren nahikoa indo, Bai. Berez zaila zuen eta gero Julen aurrera bidean harrapatu du eta hemen ikusiko dugu, begira, zeinen garbia, hor aurretik zaila asko eraman du. Zeinen aukera garbia izan duen Altunak, kantoaren bukaera ikusiko dugu, hortxe duzu, dantzari baten gizan. Martija larri zen. Altunak 4 egin eta 4 galdu. Horraze pilota jaso. Hankak, azkarrasko, Laso. Eta hemen izan du aukera garbia. Lasok ezpeitu abiadurarik eman eta saltuta geratu da, baina hankaponso ere galduta iritsi da hor nik uste Altuna. Nekatu ere bai nik uste ja horreko. Bi aldi saiatu da bitan txapara jontzaio, bai. Eraman Martijak. Gantxo onna, jaso! Haze pilota eraman duen berriz ere. Atzera! Eutsi Julenek. Keinu! Atzera! Oso atzera imatzek. Sotamanoz, eutsi zazpiterditik. Ikainu. Ander. Bostetik erki atzeratua. Kanto gorra Martijantzako, Julenentzako. Erki atzeratu du, errebotea neurtu. Doi izan du lekua, baina jaso. Berriz ere errebotearen bila. Unai. Eraman Martijak eta ezker Ormaioz airea kendu. Ongi, Mantz. Berriz ere ezker Ormaio eta airea kendu. Botez Laso bera. Ongi atzeratua, tanto gogorra Julenentzat. Bai, oso. Luze. Pasa Altunak. Jokinek aukera bado saiatuko da launtzen Julenei guantxe bezalaxe. Arnazpista bakar bezan. Sotamanoa.
Ongi handa. Oso tonto gogorra doa. Ongi Altuna. Ormabikoa, garaiz abiatu da Altuna. Atzera oso ongi. Aztertutako pilota hori ere eraman Martijak. Atzera Lasok. Eta ezin. Ados jaun Andreo Gados. Jokoz eta oroz. Amarna berdin. Beste 41 pilotaka da. Orotara 453. Eta oraindik 44 minutu ez. Oso gogorra doa. Eta azkenengo kontu bereziki gogorra izan da Etxeberriko atzelariaren zin. Oso gorrare asko behartu du, tanto hasieratik gainera. Halere, ez dut penaldirik eskatu. Zintzurra bustitzera etorri dira, baina eseri beharrik ez dute ikusi. Tanto hasieran gaina aurrear etorri berri izan dugu, Zabalea, eta gero hemen atzen, posture txarren askotan jo berri izan dugu. 453 pilotaka da, lan erdietara iritsi gabe oraindik. Eta hoxe da, zuk esan duzuna, auskoak zeresan handi izanen do, eta gero kontutan hartu behar da, normala den bezala, pilotak ere pixkenaka gelditzen joten dila, zuzen biden behintzat. Ari dira. Hori, bai. Eta elkarri minikia zailego izanen da, baino aldi beren pilotarik ere nekatukoak jonen die. Asoren sakea. 5 zenbakidun pilotarekin. Orain arte, gehien erabili dutena, hauxe. Sokorra ederki, jaso Altuna. Ona, pilotaka dago ezkerrea. Sokoan ezin hobeto pausatua. 11:10, 460 pilotakadaren ondoren. Kanto batez aurretik lan erdietan baiko pilotako mutila. Eta Unai Lasoren prestatzaile fisikoarekin nago, Egoitzkarrion, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, eutxiko aldi oso partidu gogorra izaten ari da. Ze iruditzen eutxiko aldiote bukaera arte? Ikaragarri gogorra izaten ari da egia esan. Erritmo handikoa eta batez ere atzelariek pasada handia ari dira hartzen da zai izanen da ritmo hau mantentzea ikusiko dugu, zai da, bai. Hala ere, bueno, itzuli zenetik Unaik tiraz, beti famatu izan zaitu, zure ondoan dagoenetik fisikoki gora egin duela beti esan izan digu, eta, bueno, gaur ere ikusten da, fisikoki ondo dagoela, baina hain gogorra izaten ari da finala, behar bada hortxe egon daitekeela kakoa, ez? Bai, bueno, eskerroneko izan da beti Unai, batez ere fisikoki, eta egia esan, nik uste 11 prozesu bat izan duela fisikoki, guaintxe, asko hobetu du alde hortatik, eta nik uste utxiko dio, lazaile da, baina, bueno, utxiko dio. Eskerrik asko, Goi. Bai, zuri. 11 prozesua, bai, ongi ondua dago, bai. Fisikoki asko hildo gorra Laso. Bai, hori xe. Asko. Bai, hori xe. Eta gero, baliabide teknikoak. Bai. Borrokalaria, etxitzen ez duena, lehiakorra. Esku gozoa. Gantxo ona, jaso Altuna. Bolea gaiztoa. Eta 12. tantoa. Urdinentzat, 12:10 lehendabiziko etenaldi luzera. Txoren aldearekin iritsi dira beraz. Unai eta Ander 469 pilotaka da eta 47 minutuko lanaren ondoren. Unairen datuak hobeak dira Altunarenak baino. Hortxe dago gakoa gainera. Martijak eta Imatzek eginik ez dute, Martijak bakarra galdu du, Imatzek 3. Baina aurrelarien datuetan Altunak 4 egin eta 4 galdu, Lasok 7 egin eta 3 galdu. Dena airean da. Apustuak pare-parean izango dira seguru asko. Eta bigarren erdia ikustekoa izango da. Ez zaiteztela urrutira joan.
Laso gaterako usakea. Aurten nahi baino sake gutxiago atera ditu, Laso. Hau, txapelketako 19. partida dute. Bikote hauek. Eta, ez? 19. dute. Playoffa jokatu behar izan zutelako, Lasok eta Imazek. Eta 19 partidatatik, 14 bakarrik izan du sakea alde Lasok. 14 aurka izan du. 14 aurka, alegia. 19tik 5 aldiz bakarrik alde eta 14 aldiz aurka. Bueno, txapela irabazten bado, ez zaio asko inporta izanen. Azken sakea berak ateratzea komeni eta tanto egitea. Man, jota zaila zen. Eta guain eskuinekin, Laso. Urrutira oso. Eutsi Martijak, sotamanoz. Oso ongi moldatzen da mutiko hau. Eta gerota hobekio gainean, sotamanoakin. Altunak luze. Eutsi Laso, ongi. Gehienetan aixe ateatzen da hortik. Atzer Altunak. Oso urrundik sartu da. Anderrentzat ezkerrez jo beharreko ere izango zen, eta beti ezkerrez arazo handiagoak izaten ditu, eta... Ba, bino tanto ikia joan da, Hor pixko bat urrut ikusi do, jo gine Altuna, bosteaino atea, eta pera, laueti jo do, Bino hor biurritzea joan da, bukatzea joan da. Bai, eta lau kuadro onenarentzat ere urrunda. Bai. Laso galdu duen laugarrena. 11 eta 12, aurki 500 pilotaka da. Bueno, eta bigarren zatin erabakiko da finala, eta txapelak. Eta orain artekariak urdin zein gorri aukeran dirua. Dirua pare-parean. Martija. Eutsi Imatzek. Horre degunai sartu da, ezkerrera zijoan eta atzera Martijak. Altuna berandu. Beste pilotaka da on bat Etxeberritarrak. Jaso Imatzek. Altuna. Atzera. Ona. Laso sartuko da jokoan. Ze pilotaka da ona hau ere. Ezkerrea. Arro, Jaso. Ea zer egiten duen unai. Bien tartera. Txoste eta tanto. Bizi jotakoa izan da. Eta ezker hor maio duenean txapapera. Eta hor txeguzue Josemari Laso orain ere kaiera eskuetan duelarik. Lehen aipatu dizuetan datu hori. 19. partida hau eta 5 aldiz bakarrik sakea alde Lasoren aitak emandakoa da. Uarteko klubektik irtendakoak direla esan dizuegu. Laso eta Julen eta klub horretan lan asko egindakoa eta egiten jarraitzen duena Josemari Laso. Lehen bitartera mozuen nik uste hemen utxin duela bi pilotarik elkarrei behitu dioa, Martijak Altunari. Komunikazioan utxegin dute, baina abiadurarekin eta ongi moztutakoa izan da. Eta pote oso txiki egin do, horre ditxo ostin baito. 5 zenbakidun pilota da orain arte gehien erabilitakoa. 9 tanto jokatu dituzte horrekin, 6 urdinentzat izan dira. 168 pilotaka da orotara, pilota honekin joak. Ongi Altuna, baina pilota garbia Imazentzat. Atzera Oiartzuarrak. Ongi berriz ere. Lan ona egiten ari dira bi atzelariak. Gantxoa luze. Zulua bada.
Martija zoardi, beti bezala. Oain berriz pilota Baina gaiztoa. ibili egin behar, atzeraka etorri eta bederatzi terditik jaso. Eta Altunak ez du eskuan behar bezala sartu pilota hori. Hemen Lasok oso ongi jokatu du, izan ere Martija aurrez asko bortxatua zuten eta oraingoan etortzerik ez diba izango, pentsatuta jodu txokora, nahiko ongi iritsi da Altuna, baina gero ez du eskuan sartu. Ez du eskuan ongi sartu, ez. Uste partiu gorra izaten nahi dela, eta aia pilotari episkoan abaritzen nahi zaia, eta iruditzen zaiter bai partiu aurra dinala, unai Lason eskuina guandiken min gehiu iken nahi dela. Jokin Etxanez, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Gustura, zuen pilotariak egiten ari derirenarekin? Bueno, asko ez, egia esan da gauza batzu bai ondo ari die, baina nik uste dut Jokinei falta zaioloa pauso bat aurrera gaitea, ez? Ikusi dut momentu batzutan batez ere beraie dominatzen dutenean, igual ez garbi ikusten aurrera kajuten dela eta pixkat hori eskatu diot, ez? Pelota eukidu nik uste aukera batzuk hor eta berandu heldu da eta hori, bueno, ez dut oso komodo ikusten. Eskuinez, orain Unai min gehiago egiten ari da? Hombre, Unai garbi dago sartzen da bakoitzean, luze jartzen dula, ez? Orduan, bueno, zuloa irekitzen du eta aukera ematen dio gero, bueno, aurrean sartzeko. Martija oso ondo ikusten du, defenditzen, ez dakit, espero dut azkenean ez luzatzea hainbeste berantzako, gogortzea, jarraitzen duen lanean, eta, bueno, batez ere nuzteo gorria behar dutela, Altuna sartzea, ez, jokoan. Hori ez badute lortzen, bueno, saia eukiko dute. Halere, oraindik finala egon badago. Pentsatzen du baiet. Pentsatzen du oraindik lehen be lautontoko alde hartu dute eta lortu dute aurretik jartzea. Bueno, gero eta gutxio gelditzen da eta saiago da, ez? Baina, bueno, esperantza oraindik bai, badauko. Eskerrik asko Jokin. 15 eta 11 urdinak aurretik Martija galdutako pilota garbi honen ondoren, oso garbia ere, ezker hormatik. Erki irten zaio, hor berez inolako iragozpenik hortxe duzu, baina oso gaizki jo du. Eta Lautantoren aldea orain arteko alderi gaundiena aurrez ere izan dute, 7 eta 3, baina honek gehiago balio du. Jada, 543 pilotaka da dituzte joak, 58 minutu daramatzate. Lan nekagarrian eta Lautantoren aldea alde handia da. Alaxe da bai. Eta partidu gorra die, gortu inda neke handie, eta hemendik aurre haulako utxeike batzuk ikusiko baginuzke ez litzeke harritzeko izanen. Eta atxeden setera etorri eta ez darria busti egin dute gorriek, baina partida ez dute eten. Lasoren sakea, burutzatua. Eraman Martija. Gainean, jaso, oso larri, ireki ongi Julen. Ozta izan da Lasorena gainean. Imatz. Laso sotamano, ongi, eskugozoa da oso. Ikaragarri, ezkerren gainean. Orain botez, 3 terditik, bien tartera. Eraman Altunak. Keinua ona. Oso ona. Eutsi Julene. Lasoren keinua, horrek ibiltzera behartzen ditu aurkariak. Eta tanto hori oso gorra berriz Martijantzako, Atzera, erki astindu berriz ere Imatzek. Jaso Julenek, Laso. Berriz ere oso atzera. Amarretik, eraman Julenek. Gantxoa. Altuna. Orentxe ordu bete. 573 pilotaka da. Ordu bete dutenean.
asko. Eta finalaren tentsioa, eta horrek ere gorputza are gehiago lotzen eta akitzen du. Egiten da hortik erraz. Ander Rimatz. Erkiari da hori hartzoa. Oso ongi. Pare bat izan du itxo galdu ditunakola, baina gainekoan aspaldin pilotai galdu gabe dauta ematen. Altunak, jaso nolabait, atzera, hemen da amezketarra, seiterditik ezkerra irez jaso. Kendu, Hori ere eraman. Ezker hormasko jota, eta tantoa urdin. Airen ibili. Eta orain bai, etenaldia eskatu du Altunak. Aidean ibili dituzte bai, eta hor elkar behar bezala ulertu gabeko pilotakada bat izan da, nekearen lanak ere bai, Martijak ere ez baitauka denetara joaterik. 16 eta 11, atzetik doazenak ez dira edozein, Altuna eta Martija dira, baina une honetan dezente erasanak ikusten ditut. Iragarkietara goaz. Penaldiaren ondoren une kritikoa gorrientzat. Atzera laso bikain hemen dator Julen. Eta eraman. Atzera laso. Agintzen ari da Bizkarretarra. Botez jarri da berriz ere. Oraindik ere fresko. 6 pilotaka da, gainean da. Urrundik sartu da. Txedo. Ez du asmatu. Atzera imatzeger. Hau ere. Martijak. Txapa gainean jarri du ozta. Txapoan. Abiadura handiarekin egindako errematea. Eta Ander Rimatz nik uste hasi dela sinesten. Hau gurea du. 2017 urteaz geroztik ez dute txapelik irabazi. Asegartze baikoko pilotariek azkena Bengoetxea 6. buruz buru Irribarriaren kontrako finalean irabazitakoa. Pentsa noizko kontu ez ari garen. Aimara Laizola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gertuago dago txapela baikorentzat. Bueno, baina oaindik urruti, nik uste oaindikan partidua belitzen dela, kontutan eukite gaina aurren zerikote egiten, nik uste gola 6 barra dola. Oso ongi ikusten jut gure gehiago esateko,
hasiera baino hobeki hobain, ere ustez bintzat jokatzen asmatzen nahi da nola jokatu, zertik hemen, no? Martijari joko asko itzute kargatzen, da gero aukera hona dunen, nahi bukatzen, ez eta. Egia esateko biek, guain momentu honetan bintzat oso ongi guztien. Pozik ikusten dugu Aimar Olaizola. Momentuz da, baina urdurire, nik uste postik egon nahiz 22 iristen baldin da, baina, bueno, alaren nik uste egiten nahi dian partidukin gizko duteko moko dela, zerti bie bintzat, nik esan nire lau pilotari, bie bintzat Kristo maia ematen nahi dia gurek, eta alde horretik bintzat postik. Dena den, ikusten ari zarenarekin fede oso izango duzu, 22 iritsiko direla. Esperantza, baina lehen esan duena, nik uste maia hontan, hemen azkeneko tanto arte zeitu barra. Gusten da azkeneko tanto hitan, iniziatiba ia, tanto gehienetan bera geramaten dutela, baina hemen bukatu 22 iritsi barra. Arti asko ikusitu, nahiz taula jokatu eta bentaja politia eduki gero buelta ematen, gaina guain dikan, arti irekia, amazazpik, amaika, así que nik uste 22 iritsi arte nintzela saitu. Eskerrik asko, Aimar. Martijak sufritu egin behar izan du errebote ingurutik, orain agintzera ere pasatu da, Julenek, Jokinek ez du asmatu. Julen! Ander, ezkerrez, ongi atera du. Haze tanto haude. Atzera Martijak. Eraman, Oiartzuarrak, moztu. Eta Jokin ez dabil gaur, hoi bezain zorrotz eta eraginkor. Txokoan, iritsi eta jaso nahi. Aurre zabalera abiatua zen, eta oraindik ere fresko ikusten du. Moztu Amezketarrak, jaso. Txokoan, hor da Imatz, iritsi eta jokaldia. Ezker Orman sartu zaio, baina jaso. Imatzek atzera unai. Denborartu. Laso! Denak ere nekatu. Bai, lertuta daude ja, denak, Tanto garrantzitsua da oso. Altuna. Laso bila. Eta txapapera joan zaio. 12 eta 17. 18ko atsedenera horrela iritsi izan balira. Alde ikaragarria zateke oraindik ere handia da, baina oso tanto gorra. Asko sufritu eta atera dute. Julenek zenbat pilu eta txar eraman behar izan. Erremotu. Eskerrak atzelari gorra de. Bai, izan beharrera. Bai, asko behartzen egin. Eta Laso federatzi egindako eta post aldutako ditu, hau galtu duen postgarrena. Jokin entatzoa kaskarrak, lehen esan du. Helenak elkarrizketa egin dionean leheniziko partidan esan du federatzi egin eta pi galdutakorekin ez dugun partidarik irabaziko. Datu hobeak izatea zail izango du gaur. Eginak 4 ditu, galduak 6. Bai. Egi da, lehenengo zati nere igual askotan ez asmatu, bino bigarren zatin nere ibipena da askotan pasatzen nahi dielare bai, Guain eukitu ditu, tanto ontan aukera pare bat 3 bat. Baina nausitzen nahi die kolpen, pilota hobek hartzen nahi di urdinek, eta iritzen zeta Altuna bera ere, pixko bat pilotari begira dagola, partiduko azken txampa hontan. Zinduela nahi bezala sartu. Altuna! Eraman Imatzen. Eskuinez, Oiartzuarra, pilota, arrebia galdu du orain. Laugarrena. Espalditxo galdu gabe, ez zen? Eta galdu dituena, gehiena galatxu. Bai. Eskuinez, ezker hor bat irten dakoak. Hau beste pilota bat da, ez? Xabier Okerrezpano, berria da. Hau, berria da, bai. 3 zenbaki duna. Bai, gorrik ere zerbait berrin bile, pentsatzen dut. Zaten baita, pilota berria aldatu, eta igual, aurrekoan antza daude bizkon bat, baina igual aurkari dietzai eskoan ongi sartzen, zer horri ez dare, baina zerbait berria bilatu nahi. 13 eta 17. Ez du bilatzen pilota, hor aurrera erori da, eta
Izan ere, hainbeste argazkilari eta Jazta. aurkitu dute bai. Sakeak 13, errestoak 17. Altunaren sakea. Buruz buruko eta lauterdiko txapelduna da. Inakakoa falta du. Ez da bat ere erraza. 3 espezialitateetan txapeldun izatea, 7 pilotarik lortu dute hori. Gaur irabaziko balu ere, elitzateke historiako gazteena izanen, hori lortzen. 3 jo da. Hori lortu duten 7 pilotarietan gazteen lortu zuen 26 urterekin, Altunak orain duen adina baino dukiago zuen orduan, 3 jo. Eta Jokinek demorasko ez dela ere esan du, badakite unen batean lortuko dudala binakakoa. Eta urtengoarekin ez zuela obsesionatu nahi, baina lehiakorra da oso eta aldi berean 3 bereak izatea ere ikaragarri da litzateke. Hori oraindik ere gutxiago lortu dute. Moztu Jokinek jaso unai. Bizigu ibili do pilota Altunak, baina eutxi dio urdine. Jokin, lauterditi. Zenba sartzen dela asko. Ikaragarri. Hainbeste eta hain urrundik sartuta oso gutxi galtzen du gainera. Eskugozoa da. Eta bere kolpen bizitasunei eutxi egiten dio. Eutxi egiten. Garri egiten zen. Eutxi egiten. Luze Altunak ezkerrez eraman Unaik. Ordander. Baina, untsa handia egin du. Eta ez dakit, txakalaldian ez ote den sartu Jartzuerra. 5 galdutako ditu, denak eskuinez galdu dituela esango nuke gainera. Beraiek, atxa den aldia. Esan dugu, 17 eta 11 zipoa zela, tanto hau garrantzitsua da oso. Gorriek egin dute, ondoren beste bi ere egin dituzte. 14 eta 17, zintzurra fraskatzera bai, etorri dira, baina ez dute partidarik eten. Eta honetan burua hotz izatea garrantzitsua izango da beste urte berri egunean, Eibarren 17 eta 21 irabazten joan ziren, Laso eta Imaz eta azkenean 22 eta 21 galdu zuten. Eta tira, beste tantoren bat egingo balute Gorriek, nahita ez hori garba da buruti pasa ere bai unaren batean. Luze ateratakoa, 10 kuadro ingurutik eraman Anderrek. Jartzuerra bentzat. Oso garrantzitsua orain eustea, orain konfiantzarik ezin du galdu. Unai urrundik, baina eman egin dio. Aurrera doa. Ezker horman sartzera zipoak dion, presa pixka batekin ere bai, eta 15 eta 17 jaun Andreo. Ez da presa asmatzeik, Zaila da. Ez da honez arrexak. Orain etenaldia Urdinek eskatu dute, baina guk ez daukagu 18 arte besterik egin beharrik. Horrela, mugimendu txarra ingo Jokin Altunak, bi aldiz bado, holaxe jota irristatzen dena. Dela honentzak guzti eharrak izaten bau. Eta adutorentzako eta. Hemen asko behartu du, asko behartu du, bai. Dezente bortxatu eta sartu baita. Baiatu eginda, baina ezker hormak Itomen pixka bat eragin dio, gurutzatu eta zijoan, jauzi egin behar izan du, ez ziren lan errazak. Ordu bete eta laurden oraintxe, 600 eta 98 pilotaka da.
Eta eginetan alde handia dago. Gorriek lau besterik ez, eginak, Laurak Altunarenak, Urdinek bederatziak Lasorenak, baina galdutakoetan ere badago aldetxoa. Gorriek 8, 6 Altunak, 2 Martijak. Urdinek 11, 6 Lasok, 5 Imatzek. Bai, bino azkeneko tantotan 3 edo 4, Bai, jarraian galdu ditu Urdinek. 2 Imatzek, azkenen Laso galdua. Eta pilotakari gehien jotakoa Julen Martija da. 196 ditu joa. Altunak 54 gutxiago. 152. Urdinetan berriz aurrenaria gehiago. Lasok 176, Imatzek 2 gutxiago Lasok baino. Altunaren sakea. Eta Unai behin eta berriz Ander Rimaz animatzen. Arro, luze. Larri baina iritsi eginda. Txoko bandeja da. Eta tantoa Gorri. 16 eta 17. Frigarria. Eta Gorriak larrien ikusi dute nunean. Eta alderik handiena izan dutenean. Gainera kontra. Jokun ere bai, Eta jokoan ere bai. Laso asko sartzen ari zen. Altuna gutxiago eta oso leku zailetik eta Martija 7 atzetik ia erabat. Partida oso itxura txarra hartuta zegoen Gorrientzat, baina ia ekarrian dira. 16 eta 17, partida berdintzeko aukera Gorriek. Pilota aldatu du eta pilota honekin miniten nahi die. Ez du gozatu. Eutxi Lasok. Ez dakitu nahi bera ere ezote dagoen dezente erasana, Erasanak denak honen die, jota. Sokora, iritsi eta pasa. Keinuetan eta sumatzen zaio. Posible da. Nekatutakoan koordinazioa galdu egiten da, kentzea gehiago kostatzen da. Horra izo bizkoat, abudo iso do berandu iso jo ezkio, pilota galdu iten dozo. Itxiken da. Pilota gara hona Imatzek. Larri baina jaso Martijak, atzera Unai. Gora. Gora. Gora joan zaio bai. Zer dien gauzek, Eta zer dien gauzak. 17. Zer diren gauzak. Erijak Arratsaldeon. Bai, berdin. Zer gertatuko da hemen? Ez da ba. Ematezun, 17-11 baia partido oso bidera auta zeukala, ala zeukean, baina bueno, oain nik uste behaiek sartu diela batxetxo baten, ez? Gorrik, igual tanto gehi egin gabe, behaiek oparik iten Urdinek eta partido ekarritu eta momentu hontan emateu tendentzia Gorrin aldekoa dela, baina bueno, ez da jakitek. Eskerrik asko. Horretik. Erik Jaka, txoko handeja da, txoste eta tanto. 18 eta 17, bigarren etenaldi luzera, aurretik iritsi dira aspeko pilotaria. Altuna eta Martija. Eta nola irauli duten partida, eta orain gorputz adierazpenean ere antzematen zaie. Beste poz batekin daude Altuna eta Martija, elkarren artean ere beste komunikazio bat, beste keinu batzuk, beste alaitasun bat nabaritzen zaie, eta Laso eta Imatzentzat da orain oso une kritikoa, baina dena airean dago. 18 eta 17, 719 pilotakadaren ondoren, aurki ordu bete eta 20 minutu, ez zaiteztela urrutira joan, partidaren bukaera hau ikusi beharra dago eta. Hemezortzi eta 17, Altuna eta Martija aurretik. 2 eta 8 irabazten hasi dira, Bina, 3 eta 2 Urdin, Iruna,
zazpi eta hiru urdin, zazpina, 8 eta 7 gorri, 8, 10 eta 8 gorri, 10, gero alde handiarekin ibili dira aurretik urdina, Gamazazpi eta 11, baina azken 7 tantoak jarraian eginik aurretik dira gorriak. Altuna, gantxo ona, jaso egin du hori ere Unai, atzera, hemen dator Bizkarretarra, eta eraman egin du. Atzera Altunak, laso atzelari lanetan, eraman. Bakoitza bere lekura ator. Haze defensa, lasoren ikaragarria. Eta hau zer izan da! Hau zer izan da, ez dio indarra hundirik eman, baina nola bihurritu du. Nola bihurritu du Altunak gantxo hau. Aurrekoa ikaragarria izan da eta Unai eraman, eta gero atzeraka etorri eta ura ere eraman, orain hor ikusi duzue, gutzaketak egiten ari zela Unai, arazo muskularrak ere posible da. Ez dira harrigarriak ontarazkero. Egide arpegia txuritu egintzaio asko ere bai, Unai Lasori. Palizaren ondorioa do. Eta 3 zenbakidun pilotarekin ari dira orain gorriak, eta 7 tanto segidan egin dituzte pilota honek. Pilota aldatu, eta hor Erikek esan do, urdinek galtzen aizela, eta egie da, asko urdinek galditue, hau guztiz gorri meritu izan du da. Arro eta luze. Laso geraman, Martija. Atzelaren piloteoa, ezin dio kendu bain, gehiago kostatzen zaio pilota aukentzea imazeri. Altuna geixo sartzen da jokun. Atzera Martijak, baina erdira. Ongi handean. Nordo berriz. Altunaren gantxoa. Ongi. Bizkarretarra ezkerrez sartzera behartu du Martija, txokoa zeintzera doa gero. Gozatu gabea eraman! Ikaragarria. Txapapean geratu da. Epa, min hartu du. Bai. Zabalera, baina kanpora joan zaio. Min hartu du, ez nik uste eta hankando. Martijak min hartu du hor eta medikuari. Pelaunen nik uste hor posturo oso kolpea izan da dila. Kolpea izan da dila. Ez ba. Hor kolpe txitsuin jomaita aurrean. Kantoa gorri izan da 20 eta 17 aurretik dira Altuna eta Martija. Eta ez dakigu. Ez giarretako da igual, Muskularra ote da. Muskularra bada, ateako da. Orain lasaixiago. Gaude denok ere. Bai. Nik pentsatzen un aurre joan denen, hanka utxi dolako matinote duen aurre kalden kontra frontixaren aurka jota, baina ez muskularra. Belaunean diren bat egin ote duen, edo ikaratu gara, baina orain muskularra dela ematen du. Bikiari, aztalari, eskuin aztalari. Eltzen ari da Josemari Urrutiak ere, eta hemen azte pilotara. Pilota eraman du, bida, eta horren hemen altxatu zaio. Hori da. Orduan, baina muskularra do. Oain iurtzi batzuk eman eta parti bukara baita. Ez da horrela ibili zarra, Posible da, ez nahi zorretzen. Arranpekin denbora asko ez dela, ibili da Martija, partida gor batean. Laso joan zaio hor, adiskideari. Animoak ematera. Bueno, errenka dator. Ez altzen Irribarria eta Arratxestaren kontra Labriten. Irribarria eta Arratxestaren kontra Labriten. Ongi ari zara, bai, Elena. Bueno, errenka dator, baina muskularra baldimada nik uste errekuperatuko dela. Kantoa, azpin zaio. Kantoa gorri. Azkenean lasok oso bitxia izan da. Pilota hori eraman eta txapapean geratu da, Martija. Baina pilota ez da txapapera joan kontrakantxara baizik. Eta hor azze pilota jaso duen ikaragarri zaila. Eta gero, moz-mozean jokatutakoa, Altunak jaso eta hemen bolea zabalera jo du, eta kanporalde egin dio.
Eta hor altuna ez da konturatu, atzelariaren egoera zeintzen larria, hor duzue, eta lehenbizikoan, lehenbizikoan, hor duzue, eta bai. Garbi dago muskularra izan dela, belaunik ez du bihurritu, eta eskuin aztala, zango sagarra, asko bortxatu du, eta arazo muskularra du. Ja, hainbeste lan egin eta gero, gorputzari alako behartuak eman eta gero, deshidratatu eta egoten dira muskuluak eta lan asko indehar muskulok eta mugimendu arraroren bat iten duenen. Eta gainera, mugimendu bortitz asko. Pilota goizo. Mugimendu esplosibo eta bortitz asko izaten dela. Hemen azkeneko ikusi ginen Oier Etxebarria izan nintzen, partiu luzeu jokatu zenen Oier Etxebarria. Oier Etxebarriak, hementxe Bilbon izan zen partidaura, ikaragarria izan zen 1294 pilotak da jo zituzten, eta Oier Etxebarria alaxe ibili zen. Hemen bez, dena pentsatzen zuen, belaun edo zela, gestungatik eta, belaun ez, muskularra zen. Beno, final handia ikusten ari gara, tensio handikoa bereziki, eta oso gora beratxu ere bai, baina ez da hau gaurko final bakarra, ez horixe. Gaur Eibarko astelena pilotaleku historikoan, pilota egokituko finalak izan dira eguerdian, adimen urritasun mailan, Lorea Iribar Zarauztarrak eta Eneko Sagarmendi Mutrikuar Errenteriarrak irabazi dute txapela. Sheila Kueto, hau ere Errenteriarra, eta Iraitz Uegun Donostiarra hartu dituzte mendean, partida gogor eta onaren ondoren. Eta urritasun fisiko mailan berriz, gurpildun aulkian, German Elkoro eta Beñat Lizaso nagusitu dira. Elkoro Beasaindarra eta Lizaso Oiartzuarra. Menior eta Kabaneren kontra. Beha jondaiela denei ere. Hemen, Inaxo Errandonea dut, aspeko zuzendari komertziala eta aldageletan izan da, erizain gelan, hobeto esateko antxe dagoelako Julen, aterako da, hori xe da berria? Bai, aterako da, bai. Denak uste genuen zeu zer puskatu zuela, belauna edo lako bat, baina bi bikiak, horre agarrotatu intzaizkio, eta, ezin zibili da, baina, guain, pixkat askatzen nahi diote, eta historio, gauza berdina gertatu zaion, ez dakit azkeneko partido aurrekoan. Laberriten Irroarre eta Rezistaren kontra okerezpa. Hoi da, eta nada, falsa alarma, eta aterako da, eta, nola bai bukatuko du. Izan ere partidu ikaragarri gogorra izaten ari baita, eta berak ikaragarri sufritu du partidu honetan. Hori da, bera izaten ari da, niretzako biatzelariak izaten ari dira hobenak, partiduko hoberenak, eta bai, eta guain paliza hor sumatzen da, eta gainera finaleko tensioa, baina, dena poziz, eta ez du diose larririk, eta listo. Eskerrik asko Inaxio, hortxe dago berria, Julen aterako dela, eta finala izango dela. Finala bukatzeko moduan izango dela. Irabazi zein galdu, antxan izango dela, ustez bederen, ala pentsa ezagun, azken pilotak adara arte. Julen Martija, eta hemen bibikoteetan izarrak aurrelariak dira, eta aurtengo txapelketan, sekulako lana egiten ari dira biak ere, eta bi hauen arteko lehiak oso ikusgarriak izaten dira, ikusmin berezi bat eragiten dute, garai batean Eugi eta Belokiren artekoek, erora Aimar eta Irujoren artekoek sortu izan duten gizan, orain azken bolada honetan partida garrantzitsuak eta bigarren finala dute gainera elkarren kontra azken hilabete hauetan, eta izar nagusiak hauek dira, baina gaur atzelariak hobeto jokatzen ari dira. Bakoitzaren mailan atzelariak hobeto jokatzen ari dira. Hala da, atzelari partioa hundi egiten, nahi die lan asko egiten, nahi die zuloa betetzen, nahi die aukera daukanen eskuinekin ukitzen, nahi die nahi dutzen zait, eta hala ere aurretik diztea, ez? Jokin momentu handi baten, pasa indue pixko bat,
partidutik eta pixkoa partidutik kanpora ez bera baizik eta protagonismo hori, ohituta gauden protagonismo hori ez duki, nahi iruditzen zait egin handi baten Laso partidu ikaragarri jokatu du lare bai, oain bukaera honetan Asko bultzatu du. Eta Badator kantxara, badator eta gole hamazazpi, ematen. bueno, lasterka itzuli da. Ez dago. Zantzu oberik. Ez, bai, eta igurtzi batzuk eta emanen zazkioan eta nik uste errekuperatuko dela. Ez, esaten nahi ginen, eta bueno, bai, eta izarrak ala di, izarrak die, ez delako pinaka bakarri, Lauterdin ere punteko pilotari dielako, eskuz banakare bai, horregatik da, ez da begi, nahi gabe, gehiago joaten diela bere jenga. Horrek ez dio, inongo horrek ez du esan nahi, atzelari lana meritu handi ez, ikaragarria dauke. Eta Martija asko behartu dute. Askotan asko behartu dute. Bi besterik ez galduan. Asko behartu Lan aipagarria egiten ari da, eta altunak aurkariak dantzan jartzeko gaitasunik izaten ez duen boladan ere eutsi egin dio, ibili egin da, korputzari behartu galantak eman dizkio, eta gero, bueno, ordaindu du hor, baina errekuperatu dela ematen du. 20 eta 17. Laso. Ezkerrez Martija. Txapara joan zaio Unairi. 21 eta 17. 17 eta 11 joan dira. Eta 10 tanto segidan egin dituzte orain. Altunak eta Martijak. Eta horrelakoak, horrelatxukoak, eta handiakoak ere askotan ikusi izan ditugu, baina gaurkoa ere harrigarria daba. 17 eta 11 nagusi ziren. Laso jokoan askoz gehiago sartzen ari zen Altuna baino. Jokin pasa egiten zuten gehiago ziren, baina ara. 21 eta 17 Altunaren azken sakea, motzean ateratakoa. Eraman Oiartzuarra. Atzera Unai. Hau ez da oraindik amaitu. Sokora. Iritsi eta pasa mezketarra. Erki atzeratua. Jaso Martija. Eta kendu. Ezkerrez. Altuna sartuko da jokoan. Urrundi. Atzera eta bazterrera. Orain bila doa. Baina erori egin zaio! Bere buruari sortutako aukera izan du. Baina gaur gehiagotan ere gertatu zaio. Berandu abiatzea. Unai Laso berare larri, Bai, Unai Laso ere baditu arazo, diarretako arazoa, bai. Berare barrura. Laso ere. Bai, bakituz gertatzen den ere bai, pixka bat oztu izan da berare bai. Eten aldi hontan. Eta hor duzue, Laso. Luzaketak egiten. Bai, luzaketak egiten ari da, honek ere arrampak. Eta han ere barrura dator. Ez dakit eskuan du zerbait, ez dakit zer, baina barrura dator. Hau finala da. Finaletan lehentxeago Igorrek bidali digu mezu bat, esanez lehengoan gauzak oso gaizki jarri zitzaizkienean ere ez zitean etenaldirik egin Altunak eta Martijak orduan ez zuan tentsiorik gabe jokatu zitean edo alakoren bat idatzi du, gaur beste tentsioa dago, gaur finala da. Orduan Altuna eta Martijarentzat ez zegoen gauza hundirik jokoan, gaur berriz txapela eta tentsio horren berak ere gorputza asko lotzen du. Urduritasun horrek gorputzari ere eragiten dio. Partida ikaragarriko gorra izaten ari da denentzat. bai, askotan horrek zuk esan dozuna, eramaitentzatxo dudik ez da olemiziko gauza, arrazoi esfortzua da, nekea da. Bino gero aste guztiaren nahi gabe tentsioan pasatzen baita. Íñigo Simón, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, casi todos también con mucho trabajo para terminar este partido. Lo que pasa es que están ya muy sobrecargados muscularmente y a Ander lo que le ha pasado es eso, el antebrazo muy rígido
y los dedos un poco contracturados. Vaya final, es que está siendo de una exigencia física total. Sí, la musculatura los está sufriendo muchísimo y están yo creo que muy deshidratados. Es que ricasco. Sí. Inigo Simon, baikoko medikua. Gaur partidaren bukaeran. Aldageletan baino jende gehiago izango da erizain gelan. Denak oso larri dieia, Lasore, minarpegi ikusten zaio, eta Eramateko sakea zuen hau, ez zuen inolako misteriorik sake horrek, baina Martijak ez du eraman. Eta larri da biltzak. Oso larri da Oso larri da biltzak. Inda ze pilota galdu duen, eta hor ikusten da, hankajokuan ikusi da, arazo muskular larriak dituela. Kanpotik behiretuta, inoz, zera ematen du da, ez dakit. Zinen ikustea kirolari bat. Sakea gurutzatu, Altunak berak erantzun dio, Lasok atzera. Martija, eraman nola bai. Atzera Unai, atzerago joaten ez dio utzi Altunak. Sartu egin da horrere. Ongi Laso. Pilota kada ona. Aztertu, eraman. Unai. Sotamanoz, Etxeberritarra, jaso nola bai. Txarra. Eta txarra, bai. Altunak ezin pasa. Sokora, errebate ederra, eta hogeigarren. Urdinen. Ez da posible. Hogei eta hogeita bat. Ez dakit, Ibili ere zendu eginda, begira. Ez dakit, Lurrera bere zer burua. ikusi behar ditugun. Bai, eske nik uste ja... Hone, pilota partida baino. Bai. Eta badoa Inigo Simen korrika kantxara. Bai, eske nik uste gaina Unai Lasoi gertatzen nahi zaiona da, bikiak iotzen nahi zaizkio, baina baita iztarreko bizesa bakatu, iztarran aurreko muskulu hori ere. Bat luzatzen baldin bado, beste uzkurtzen zaio, eta hor da bil. Zenbat pilotaka da? Pilotaka da asko, 782. Ordu bete eta 40 minutu aurki. Eta oso larri da biltza pilotari. Larrien Martijak eta Laso. Eta partida horrela irauli eta gero Altunak hau nik bukatu behar diat, esan izango dio bere buruari. Bai, baino ez zaio aukerako iketortzen ari, dena txarretara ira sartzen, lauetik atzera... Hau da, tentsio hau. Karagarri tentsio. Asperen nagusitasuna jarraituko ote du. Lortuko ote du behingoz baikok. Asperen bolada luze hori etetea. Eraman Martijak. Kantxo Alasok, jaso eta ongi bildu. Erki. Martija, zazpiti. Ander. Altuna sartu da, baina ez du ez erregin. Atzera Alasok, bikain. Eraman Martijak. Botez jarri da Unai. Bila joateko ere behar baita gazpiska bat. Emozio eta ze tentsio. Ikaragarria. Ander. Atzera. Jaso Martija. Sokora Lasok. Nahiko lan bat zuten. Sokora berriz ere. Jaso Jokinek. Altuna sartuko da Sotamano. Ander. Sokoan pausatua. Iritsi eta pasa. Ez sartu egin da Altuna. Hor da Ander. Atzera ongi. Txaloak lau pilotariei. Eutsi Martijak eta kendu. Ander. Erki. Anderri guain diken bizi, pilota. Bizi alden neurri. Hortzitik Martija. Jaso. Unai. Ez da sartu. Zin baitu. Imatz. Altuna. Biladoa. Jokaldia. Iritsi eta zabalean jokaldia. Eraman Imatze. Gordo aukera Martijak. Atzera du. Eutsi Lasok. Atzera berriz ere.
eraman, baina txapara joan zaio, 22 eta 20. Jokin Altuna eta Martija txapeldun eta une honetan buruz buruko lauterdiko eta binakako txapeldun Altuna hirugarrena. Pilotaren historian orrialde distiratsuak idazten ari da mutiko hau. Gaurkoa ez du distirarik handieneko eguna izan, baina atzelariak gaitzeko lana egin du. 3 pilota besterik ez galduak Martijak, balekoak berriz 222 pilotakari gutxien Altunak eta honek ere asko 190. Eta Baikoren lehortea oraingoz azkenik gabeak. Gertu ziren gaur. 17 eta 11 nagusi ziren, imaz oso sendo laso agintzen ari zen. Martijak eutsi egiten zion, baina agintzera pasatzerik ez zuen lortzen, eta Altuna berriz jokoan sartu ezinik, distirari gabe, aurkariak dantzan jarri ezinik, partidak oso kolore urdina zuen une hartan, baina esan dugu, tanto garrantzitsua da hau, ura gorriek egin dute, gero 10 egin dituzte segidan, beste 9 ere bai, 20 eta 21 gerturatu dira, baina azkenean Lasoren boleaka da hori, gora joan da 22 eta 20, Altuna eta Martija txapeldun. Aurrera, Elena. Jokin Altuna, zoriona. Eskerrik asko. Final guztiz epikoa, Joki. Gorra. Oso gorra. Momentu baten trapu bezala ebiligatu, Nik uste garbi ikusiola, aukeraketan behak ez kejatu intzien, baina pelota lehorrena behantzako honena zan, hor takada indiguenen oso pelota lehorrakin, guk ezin genuen minikin, nik beti esatet. Golpez gehiena danak, pelota lehorrakin, nire ustez guandik alde gehiago markatzen juta, pelota unaik muitzezun, gu ezinen gebiltzen, handerre pelota horrekin komodogo, dago garbi ikusia, pelota berri bat atea dunen guk askoz ninge joite genuen, takada handien dieu. Eta bueno, momentu beti izaten finaletan ikasitean angatiken gure hotz euki behar da. Momentu oso zaie bizitu du gor, baina alare seitu indeu, beak opari batzuk indizkigo, baina oso arro, kontentu egitean. Kiston paliza, hauen, Juleni esan dio, 20. tanton, txapela, emango zigun tantoa harrapatu latxokon, seguro neon, talasi izan da ez. Bukaeran etzan, uste nun, berriz bat gehatuta, beste 5 minutu gelio marko denula, baina, bueno, irabazi duta ikiarri guztua. Jokin, 3 txapelak, 26 urterekin. Kistona. Ikiarri kontentu nau. Lan asko indet, hau lortzeko. Beti izaten beste pelotarik bai, baina, bueno, urte guztizear nahiko ondo sentitu izana ez binakako txapelketa, binaka jokatzen, baina doz bateatiko besteatik, eta bikote ikiarri gaudelako, guain arte ez zitzaiten suertatu finala iristea eta irabazteare ez. Da, bueno, gaur, irabazi deuta, kontentu. Zorionak, eskerrik asko. Gustura dago Jokin Altuna. Binakako txapela falta zuen, hori ere badu eta aldi berean 3 bereak ditu. Buruz burukoa berak irabazi zuen. Lauterdikoa Altunaren zati izan zen eta binakako hau ez distirarik handieneko egunean, baina Martijaren laguntza bikainarekin eurentzat, eta hortxe duzu Altuna. Elauniko Josari eutsi ezin da eta txapeldun dira. Lan handi egin behar izan dute denek ere, eta 3 erakusten ari da hor, 3 txapelak bereak, hori esan nahiko du noski. 3 txapelak bereak, eta 26 urterekin, baina 8 ere badira, hori lortu duten pilotariak, denak orain bururatzen zaizkidan, Retegi, Arretxe, Irujo, Aimar, Abel, Urrutiko etxea, Oñatz, eta 8. Altuna, baina aldi berean 3 txapelen jabe izan direnak askoz gutxiago dira, hori behar bada gure lankideek
esango digute, orain saio berezia izango dugu final honi buruz, eta zuek esango diguzue lankideok, noiz hartuko duzuen hitza. Sari banaketari ekingo diote lehendabizi eta horren ondoren joko dugu gure lankideen gana. Hor ikusten duzuen set distiratsu hori da gaur prestatu dugun platoa, baina lehenik sari banaketa ikusiko dugu. Ze partida jokatu duten, 822 pilotaka da. Eta azken pilota horrekin, gorriek atera duten azkenarekin, Laso getzuen hainbeste agintzen, Imatzi berriz kentzea ere askoz gehiago kostatu zaio, askoz deserosoago ibili dira biak ere, txakalaldi bat izan dute, Imatzek pare bat pilota garbi galdu ditu, Lasok ere bai presak antxean jokatzeagatik, eta etorri egin zaizkie, eta 18 lehenago iritsi dira, 21 eta 17 ere aurreratu dira, baina artean ere gauza harrigarriak ikusteko geunden, eta ikusi ditugu 20 eta 21 hurbildu dira, baina azkenean Altunak besagain atzera iotako pilota hori boleaz arroegi erantzuna eta gora joan zaio Lasori. Sari banaketari ekutera doaz, hor da Joseba Urkiola, gure lankidea, Euskal Telebistako EITB-ko kiroletako zuzendaria. Argiak berriz ere itzali dituzte, egun argi izta, baina eta oso indartsu horren argitan hemen txegituzue txapelduna. Lehen elkarrekin lau hobenenen artean sartzea lortuta zeuden, aurten finalean sartu dira, eta gainera finalean irabazi egin dut. Behondaiela. Gaur beste final batzuk ere aipatu ditugu, aipaditzadan beste batzuk ere. Amateur mailan trinketean finalak izan dira, Vicente Lafitek B mailan Lamberti irabazi egin dio, eta maila nagusian berriz Eneko Maiz Gipuzkoarra nagusitu da. Orate garai xeatu egin du gainera finalean, 40 eta 9 irabazi du Maizek. Eta eguneko azken finala oso gogorra, oso estua, ez beste zenbait partida bezain distiratsua, baina tensio ondikoa eta emozio ondikoa, irribarrea zabalarekin irabazleak eta txapeldun ordeak falta zaizkigu sari banaketari ekiteko. Txapeldunak zain daude. Pilota zaleak ere gaur 3. partidarik ez da, honekin amaituko da jaialdia, baina saria banaketa hau ere ez du inork galdu nahi. Amaierar arte ikuskizunaz gozatu nahi dute, hau ere ikuskizuna baita. ETB laun gara dagoeneko, eta hortxe dira sari banaketan. Lorea Bilbao, Bizkaiko kirol diputatua, kultura eta kirol diputatua noski, Enaiz Zola eta Bizkaiko Eskupilota Federazio presidentea, eta Joseba Urkiola EITB-ko kiroletako zuzendaria hor dira. Eta lehen da bizi, pilotariri goberenaren saria. EITB saria. Ea norentzaten. Unai Lasorentzat izango da. Unai Lasorentzat. Saria
gure adituen eta zuen iritziekin hartutako erabakia da hori, eta eskerrik asko astez aste EITB.eus zeharmarra pilota helbidean sartu eta iritzia eman duzuen zale guztioi. Eta orain sari banaketarekin jarraituz, Bilakako txapelketako txapeldun ordeak 22. urteko Bilakako txapeldun ordeak Unai Laso eta Ander Rima recogen los trofeos de manos de Lorea Bilbao, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara, Kultura eta Kirol Diputatuan Euskara, Kultura eta Kirol Diputatua da Lorea Bilbao. Enaitz, Ola eta Bizkaiko Eskupilota Federazioko presidentearekin batera. Orain kopak txapeldunentzat, El campeonato parejas. Altuna eta Martijarentzat. Binakako txapelketako txapeldunak, Altuna, Martija! Jokin Altuna hirugarrena eta Julen Martija. Azte txapelketa jokatu dute. Ikaragarria. Sendotasun handia. Une askotan, partida askotan. Aparteko distira ere bai. Eta gaurko partida honetan aurretik ere izan da surik eta garrik amaieran ere bai. Hor dituzue txapeldunak eta txapeldun ordeak, eta begitartean ere ezagun dute zein diren txapeldun eta zein txapeldun orde.